Beraz, gure kanpoaldean dagoen Sekuoia bisitatu genuen Euskararen eguna zela eta. Zuhaitz hau aukeratu genuen, gure hizkuntzak bezala, sendotasuna ekartzen digulako gogora. Haren adar bakoitzean, mezu bat zintzilikatu genuen desioz beterik. Gaur, desio horiek ekarri nahi ditugu gogora eta beste hainbeste bota. Niretzat euskara elkartze hizkuntza bat da. Eta euskal gizarteak sorte handia dauka gizaniztasun hori errespetatzen duen hizkuntza bat daukalako edo daukagulako. Eta pertsona guztiekiko hizkuntza inklusibo bat izatea berez altxorra da, guztiok zaindu behar dugun altxorra. Horregatik ospatzen dugu gaur euskararen nazioarteko eguna. Baina bekeri begira edo, Xabier, zelan da bek eta euskararen arteko erlazio hori edo bekek daukan euskararekiko papera? Harreman oso estua eta garrantzitsua guretzat, ez? Bilbao Exhibition Center euskararentzako bozgorailua izatea gustatuko litzaiguke, ez? Ekitaldi guztitan euskara partekatzeko eta euskaraz bizitzeko gune bat izatea, ez? Eta beken antolatzen ditugun ekitaldi eta proiektu guztitan euskararentzako tokia badago eta berez toki hori izan da euskara loratzeko gunea edo loratzeko posibilitatea izango dago. Horregatik, guretzat oso garrantzitsua da gaur euskararen egun hau eta hori azpimarratu nahi genukez.